Kaixo, Maria Jose naiz, eta niretzat erronka zer da, zer izan da parte hartzea, bueno, hasieran oztopo, como, oi, gauza berri bat. Baina gero, pixkanaka egitean, bueno, pues posa, sentitzea ez da bakarrik, nire ariketa izatea, baizik eta besteena ere bai, ez? Eta, bueno, lortzean gero helburua, bueno, posa ondia, eta orain zer, oda, orain utz bat, baina etorriko dira gezpigezte gauza batzuk, así que...